Gure saskibaloi taldeak bidaia bikaina egingo du asteburu honetan. Turkian jolastuko du Panathinaikos taldearen aurka. Gure Anderrek emango digu bidaia horren berri. Kaixo Ander, benetan bidaia epikoa? Bai, esan duzun bezala bidaia epikoa. Kaixo ikusentzuleo, esango dizuet zehatz mehatz nolako bidaia egingo duten gure saskibaloi jokalariek. Begira, bihar goizean goizeikita Sondikara joango dira autobusez. Sondikako aireportuan hegazkin bat hartuko dute goizeko 6etan. Hegazkinak Londreseraino eramango ditu. Londresera goizeko 8etan iritsiko dira. Londresen Gatwicko aireportuan 3 ordu itxarongo dute. Ondoren, goizeko 11etan beste hegazkin bat hartuko dute Turkiako hiribururaino. Hau da, Ankararaino. Ankarara eguerdiko ordubietan iritsiko dira. Ankaratik Adanaraino autobusez joango dira. Autobusa arratsaldeko 4:15 gutxiagotan hartuko dute. 5 orduko bidaia egingo dute autobusez. Partida gaueko 9:00 hasiko da. Gure kirolariak 9:00 laurden gutxitan iritsiko dira. 9:00 gutxiagotan iritsiko dira dena ondo ateratzen bada. Zerbait gutxi egiten badu, partida galduko dute. Ikusten duzuen bezala, gure mutilek ez dute ezertarako astirik izango. Kirol jantziak ere autobusean jantzi beharko dituzte. Beno, saskibaloia alde batera utzi eta beste kirolei buruz hitz egingo dizuet. Larun batean, Arroako Torpedoak Gatikako tximistaren zelaien jokatuko du. Partida hau oso garrantzitsua da Arroako Torpedoarentzat. Irabazten badu, urrats handia emango du. Alaskatik ere iritsi zaizkigu notiziak. Izaro Bernaren mendizale taldeak bihar ekipatuko du bigarren kanpamendua eta datorren astean igoko dira Makinlei mendiaren gailurrera. Hori izan da dena bakarne, zer iruditu zaizu? Oso ondo, Ander, beraz, datorren astean jakingo dugu nortzuk izango diren irabazleak. Bai, jakingo dugu Arroako Torpedoak zer egin duen, jakingo dugu gure saskibaloi taldeak zer egin duen, jakingo dugu Izaro Berna Makinlei mendiaren gailurrera iritsi den eta jakingo dugu nork irabazi duen palatxapelketa. Ados? Ados. Nora joango zara asteburuan? Larun batean Arroako Torpedoarekin joango naiz Gatikara. Eta igandean, Ereño zura palatxapelketaren finala ikustera. Eta zu? Begira, bihar goizean goizeikita Sondikara joango dira autobusez. Sondikako aireportuan hegazkin bat hartuko dute goizeko 6etan. Hegazkinak Londreseraino eramango ditu. Ez dakit. Donibane Garazin Ruper Ordorikak joko du eta ara joatea pentsatu dut. Gustatzen altzaizu Ruper? Bai, asko gainera. Nik datorren hilean ikusiko dut Orbaizetan. Orbaizetan joko du? Bai, Armaolaren ondoan. Badakizu non dagoen? Ez, egia esan non dagoen, ez. Nafarroan dagoela, bai, baina.